Ane Sarasua Aranberri. Zen plazerra zu txapen izatea hemen erekin. Eskerrik asko Idoia. Zer esango dizu, aurkezpen bezala esango dut UEU, Udako Euskal Unibertsitateko idazkari nagusia zarela, 50 urte betetzen dituela aurten UEU, eta hori dela eta gonbidatu zaitugula txapera. Zuk okerrez banago zuzenbide ekonomikoko ikasketak egin zenituen, Deustuko Unibertsitatean, ezta? Eta, gero bapatean, UEU ezagutzen duzu duela 25 urte. Esplikatu iguzu pixka bat, nola izan zen, nola ezagutu zenuen, eta nola sartu zinen UEU? Nola sartu nintzen nuen, orain 50 urte betetzen ari garen honetan, eta bazkidetza kanpainak eta bazkide askori, eta nola ezagutu zenuen, eta askok, ero Larraonan, ero ikasle, ero Udako ikastaroetan banik ez. Ez, nirea agian hotzagoa da, gero ibilbidea berotzen joan da, baina hasiera guztiz, iragarki bat ikusi nuen eta lanpostu batera aurkeztu nintzen. Zuk esan bezala, ikasketa burutu nituen, Deuston, egia da, ziur nago, Deuston ere egongo zirela, UEUren proiektua, ero sustatzen zuten irakasleak, baina niri deitzen dizkiogun enbaxadore txiki horiek ez zaizkidan tokatu, eta orduan unibertsitate garaiak eta UEU ez ditut inolaz ere lotzen, ezta? Iragarki bat ikusi, lanpostu batera aurkeztu, eta horrela iritsi nintzen proiektura. Eta bapatean, Deustuko Unibertsitate eta karrera nahiko serio edo gogor batetik, ezta? Bapatean ezagutzen duzu euren proiektua, ezta? Zer nolako inpaktoa edo zer aurkitu zenuen bertan? Segituan harrapatu ninduen, hori egia da, UEUk segituan harrapatzen zaitu da proiektu horrek, atxikimendu handia sortarazten duena, proiektu beroa da, gizatalde bat duen atzetik, eta ezaugarri berezi eta hurbilekoak ditu, baina erakartze hori bai progresiboki joan zen, egia da, ikasle ona izan naiz beti, ikasketak horrela aukeratu nituen, eta zuzenbide ekonomikoa egia da nik oinarri juridikoa garrantzitsua da, baina ekonomia lorrak askoz gehiago erakartzen hau, eta ikasitako horrek eta unibertsitatean jasotako ezagutza horiek proiektu batera ekartzeko aukera, eta proiektu hori euskeraz eta gainera izaera sozial batetik, ezta? Kudeak eta ekonomia eta ikuspegi merkantilista batetik ere askotan aldarrikatzen da, eta beste ezaugarri batzuk zituen proiektuak kudeatzera iritsi nintzen, ez? Eta segituan engantzatu zizuen, ezta? Bai, segituan bai. Zeren, nola definituko zenuke UEU, ezta? Izenean bertan, Udako Euskal Unibertsitatea daukagu, baina nola azalduko zenuke zu? Berez izena kultura elkarte bagara, hori ezin da ukatu, eta zuk hori garbi ukitzea, edo proiektu hori osatzen dugunek zer garen jakitzeak laguntzen gaitu, hori muga bat baldin bada, muga horri, buelta bat ematen, ez? Orduan, izenez nolabait kultura elkarte bagara, baina abizen oso politekin, ez da? Zegara, onura publikoko aitormena duen kultura elkarte bat, eta onura hitzak on egin, ez da? Eta gainera nori eta gizarteari, ez? Zuk egiten duzun lan bat, ekarpena egiten diona gizarteari, hori berez, abiapuntu ezin hobea da. Orduan, lehen abizera polita, onura publikoko aitormena, gaina Eusko Jaurlaritzak, ala esleiturik, eta gure ezaugarriengatik. Eta bestia, lukuru asmori gabekoa, bigarren abizena, ez? Egia da, biziraun behar duzu, errentagarritasuna oso garrantzitsua da, baliabide ekonomikoak oso garrantzitsuak dira, eta ekonomia eta baliabideak eta finantzak garrantzitsua dira proiektu bat amateko eta bizirauteko, baina ez da gure lehen helburua, ez da helburu lehen aipatzen izun, helburu merkantilista horrek, eta horrek orduan ere bere impronta ematen dio hori. Aldiz, oinarri sozial oso indartsu badauka, staff teknikoa, idazkaritza, soldatapekoa, profesionalizazio prozesu bat bizi izan du UEUk, oraindik ere bizitzeko duena ere, hori garrantzitsua da, gu gara motore, profesionalizazio talde ikuspegi horretatik, baina oinarri sozial badaukago, eta hori ere bada UEU. Eta gara Euskal Unibertsitatea, Udako Euskal Unibertsitatea, edukiontzi horretan, edukiak unibertsitate mailakoak direlako. Ikerketa, jakintza, ezagutza, divulgazioa, goi mailako prestakuntza, akademia, hori ere bagara. Orduan, ez gara unibertsitate, kultura elkarte bat gara, baina unibertsitate esparruko jarduerak eta proiektuak bideratzen ditugu. Eta gero Euskalduna, herrikoia,
lurraldetasun ikuspegia lantzen duena gauza asko da. Ze ondo, zenba gauza, ez da? Oraindik hala ere, udatik ere aterata, ez da, dagoeneko? Bai, udatik dagoeneko eta aspaldi, Hori geratzen zaigu, hori gainditzea, ez da? Behar bada urteko Euskal Unibertsitatea. Bueno, bai, urteko izan daiteke, urteko badelako, Hori da. Eta hori da gehien, ez da, esaten dizutenean, ez da uda, zertan zabiz, ez? Hori da. Bai, asko egiten dugu urte guztean zehar, eta uda gainditu genuen aspaldi, eta egitasmo sendo, eta potolo eta betea dugu urte osoan zehar. Beraz, juridikoki ez da unibertsitatea, Ez da, hori onartu behar da. Baina helburua eta misioa hori lortzea da, ez da? Bai, guk oso garbi, hiru zutabe oinarri ditu bere helburu estrategikoetan, bere egitasmoetan, bere lerroetan. Bata da, euskara eta unibertsitateak elkarrengandik hurbiltzea. Hau da, euskaraz, euskara goi-mailara eta unibertsitatera eramatea, posible dela goi-mailan ere euskarak bere esparrukitzea, zubiak eraikitzea, eraikuntza horretan gabiltza, ez da, lanean, produkzioa, ekoizpena, materialak, argitaletxe ere badau eta hori ere beste mugarri garrantzitsu bat izan zen. 1997an argitaletxe bilakatu zenean kultura elkarte hori, unibertsitate mailako produkzioa ekoizten hasi zelako, eta euskal komunitatea guretzat oso garrantzitsua delako, pertsonak saretze hori, euskal komunitate zientifikoaren bilgune ere bagarelako. Horrek lirateke pizkat Euskal Unibertsitate sortze horretan beti ere, baina bai, euskara eta unibertsitatea. Iparraldean, hasitzen lehenengo udako ikastaroiek, Donibane Loitzunen, gerora 1977an Iruñera etortzeko erabaki politikoa hartu zen, orduz geroztik ere, urtero bertan egoten dira udako ikastaroak, eta beste data garrantzitsu bat 2000. Urtean da. Ez da nik uste beste inflexio puntu handi bat bertan gertatu zela. Zer gertatu zen bertan, eta zergaiti da hain garrantzitsua data hori? Bai, mugarri asko daude egun, zuke ondo dakizu, baina 2000. Urtea agian izan zen mugarria baliabide ikuspegi batetik, hazkuntza, urteetan egindako lana eta lantaldea eta proiektua hasi zen alde batetik aitortza instituzional sendoago bat jasotzen, eta horrek ahalbidetu zigun bi gauza oso garrantzitsu. Bilboko gure egoitza soziala jabetzan lortzea, jabetza prozesu hori abiatzea, eta bi gaur egun Eibarren daukagun 16. Mendeko jauregia, Markeskoa jauregia, gure ikastetxe nagusi akademiko, gure bihotza akademikoa ere hortik hastea, ezta? Oso garrantzitsua izan ziren ere aitortza horrek bai Bizkaiko Foru Aldundiarekiko, ero Eibarko Udalarekiko, aitortza horri esker hasi ginelako azpiegiturak, aretoak, ikasgelak edukitzen eta gizarteari guk egiten genuen hori errazago ero erakusleio bat izate. Gehi, aurrekontuak hazkuntza izan zuela, lantaldea osatzen hasi izan, zehar lerroz osatu genuen komunikazioa, informatika, pedagogia, eta hor iraultza izan zen nolabait baliabide ikuspegi batetik, ezta? Oso ondo. Eta 2000. Urtean, idazkari nagusi izendatu zintuzten. Bai. Ordura arte, Mari Carmen Benika izan zen, eta hor errelebo aldaketa bat ere egoten da, ezta? Zer suposatzen zuen, bai proiektuarentzako, bai zuretzat idazkari nagusia izatea? Zer da idazkari nagusi izatea? Bueno, idazkari nagusi izatea da kargu bat, erantzunkizun handiz eramatea, mintzaniko horrela ulertzen dut gustatzen zaidana, ero eskatzen didatena, azken finean erakunde bat ordezkatzen duzulako. Ardura hortik dator, ez? Bai da karga, erantzunkizunak dituzulako, kudeak eta mailakoak, giza baliabide, pertsonalak, finantzieroa eta abar, estrategikoa eta abar, baina ordezkatze horrek ardura bat ematen dizu, ezta? Zaudelako lehen esan dudan oinarri sozial horrengatik, bazkide eta honetan sinisten duten eta proiektu hau bultzatzen duten askoren ordezkari zara, irudi zara eta maila ematea nahi duzulako ere. Kudeatzailea naiz, nire ikasketengatik, nire perfilarengatik eta zenbakia gustatzen zaizkidalako, baina zuzendari bat ere badago, egitura militante baten baitan. Hau da, gure egitura berezia da,
idazkari nagusi naizen heinean lantalde profesionalaren buru naiz, baina zuzendaritza militante badaukagu non bertako kide guztiak ordain gabekoak diren. Beraien profila eta zuzendariaren profila ibilbide bat akademian, unibertsitatean ibilitako kidez osotzen da, doktoreak direnak, aditu eta adituak direnak ibilbide akademiko horretan. Kanpo harremanetan laguntzen hautenak, irudia ere badirenak. Baina kudeak eta ikuspegi batetik horrek bereizten gaitu, ez? Bat litzateke gehiago ildo estrategikoen garapena eta bestia hori egingarri egitea eta egitasmo hori azken finean aurrera eramatea. Egonkortasuna ere bai, ez da? Egonkortasuna. 25 urte daramatzazu, zorionak. Eskerrik asko. Baita ere idazkari nagusiek eta UEU bezalako proiektu batek ere, non borondatezko lanak ere pisu handia duen, behar du baita ere egonkortasun bat, proiektu horrek ere bere ariak galdu ez ditzan, ez da? Guztiz, egonkortasuna eta jarraikortasuna, proiektuaren jarraikortasuna. Horregatik, idazkari nagusia zuzendariaren eta zuzendaritza taldearen konfidantzazko pertsona ere behar du izan. Zuk esan bezala, 97an sartu nintzen UEU, dena aipatu dugun iragarki hori ikusirik, Marikarmen Menika, bazterretxea zen orduan idazkari nagusia, berak bizi izan zituen hasierako urteak, lehen aipatu duzun, iparraldean sortu, gero Iruñara bueltatu, hegoaldera, zergatik hegoaldera, udatik ere orduan hasi ziren pizkat irtetzen, hiriburuetako jardunaldiak, hiriburuetako hizlaria, produkziorako salta, hau da, bere ibilbidea ere zor diogu eta aitortza hori, bai aurreko zuzendari, zein Marikarmen Menikari idazkari nagusi bezala. Orduko zuzendariak Xabier Izazik eta Marikarmen Menika berak eskaini zidaten 3 urte kontularitzan eta finantzazioan enbilen 3 urtera, promozionatzeko aukera hori, beste urrats bat emateko, guztiz erakarrita ninduen proiektu horretan, beste urrats bat izan zen, eta lehen esan bezala erantzunkizunez, arduraz, harrotasunez hartu nuen lekuko hori, zer ordezkatzen nuen oso garbi izan da, eta hori izan zidaten, UEU zaindu, UEU ondo ordezkatu, UEUren irudia zara, ezaztu inoiz, interesak defendatu, eta proiektu hau aurrera eraman, eta jarraikortasuna eman, baina, irudi ikuspegi hori bai niretzat oso garrantzitsua da, eta errespetua sortzen dit ere, bai. Eta zer gustatzen zaizu gehiago, idazkari nagusi lanak, kontulari lanak, badakit zenbakiak? Bai, zenbakiak, aitortu behar du kriston lantaldea, UEUk ere hori horretan harrapatzen zaitu, pertenentzia, hainbatetan orain gaur egunez, pertenentzia, atxikimendua, gu oso ezaugarri horiek ditugu, ahoan erabilitzen ditugu hitz horiek, baina praktikatzen ditugu bebai egunerokotasunean, eta horretan taldea ezinbestekoa da. Kriston suertea daukagu egun, egia da lantalde hori osatzen joan garan kide guztiok oso UEUko proiektua aurrera ateratzeko profila dute. Ez dakit duten, ero garatzen dute, baina bai dute olako doai berezi bat, ezta? Individualki lan egiten dakitenak, baina taldean ere, orduan. Taldearen garrantzia giltzarri da talde potente bat ukitzeatzean, kontularitzan, finantziazioan eta abar, orduan ni, landa ere horretan ja aspalditik agian ez nago, gustatzen zait, baina idazkari nagusi kargua, harrotasunez eramatea eta UEUren interesa defendatzea gustatzen zait. 4 urtetik behin zuzendari aldaketa, jakintza alor aldaketa oso aberasgarria da, baina niri ere horrek barruak astintzen dizkit eta hor nabil, moldatzen 4 urtetik behin, baina konfidantza ematen didate, askatasuna ematen didate, eta hori bebai lujo bada, azkenean ikusten lantaldea osatzen dugun guztiok askatasuna handiz lan egiten dugu, eta oso presente dugu ze proiektu atera behar dugun aurrera, zezare dugun atzetik, baina azke garala bebai gure ekarpenak egiteko, eta hori azken finean kudeaketan eta euskeraz, eta zer gehiago eskatu, ez? Pixua, ez da, hori ere. Zure ustez zein da UEUk euskal gizarteari edo unibertsitateari edo egiten dion ekarpena? Bai. Egin dion eta egiten dion. 50 urte betetzen ari gara, ospakizun asko urte-urren urtea, ez da, eta jatorrira ere hainbatetan joan gara, eta bertan ibili zirenei eta hori bizi zutenei entzutenez konturatzen zara gaur egungo unibertsitate publikoaren behintzat hazia
eta eskola UEU izan zela. Adar euskalduna, ez da? Adar euskaldun horren, gaur egun oso normalizatua dago, unibertsitateak sortu dira, euskararen normalizazioa unibertsitateta ere iristen da, eta agian ez, txapaldizkaria jarraitzen duten belaunaldi horientzat, normaltzat jotzen da guzti hori, baina egon ziren hor visionario batzuk garbi zutenak euskarak ere akademian eta unibertsitatean presentzia behar zuela. Eta orduan, bai 73 urteko hasiera horietan eta gerora etorri diren guzti horiek irakasleak bertan formatu ziren. Euskaraz formatzeko eskola bat izan zen, gerora irakasle horrek oraingo unibertsitatean irakasle bihurtu direnak, ez? Unibertsitate mailako produkzioa, argitalpengintza, lexikoa, terminologia, hainbat eta hainbat gauzen oinarri eta eskola izan zen. Orduan, unibertsitateari eragile, bide hori zabaldu zuen eragile garrantzitsu bat izan da UEU gaur egun ere. Gaur egun unibertsitate mailan, egia da, lehen komentatu dugu, ez gara berez izaera juridikoz unibertsitate, baina eragile garrantzitsu gara, euskararen normalizazioan. Euskara eta unibertsitatea lehen esan bezala gerturatzen. Elkarlanak eta hitzarmenak ditugu Euskal Herriko unibertsitate guztiekin eta bakardadean ezin daitezkeen, zailagoak diren gauza horiek bideratzen nik uste dut giltzarriak garala. Orduan, unibertsitateari nik uste dut oraindik ere ematen ari garela. Eta gizarteari, gizartera frogatzea ere, goi mailako prestakuntza euskeraz ere egin daitekela, bizialdi osoko prestakuntza oso garrantzitsua dela euskeraz ere egitea, gizarte horien premiak asetzeko profesional euskaldunak behar baditugu, horrek formatu behar ditugula, komunitatea euskeraz jarduntzen duten, ikasten duten, ikertzen duten guzti horrek bakarrik ez daudela, sare bat osatzen dugula, ehuntze hori guzti hori gizarteari ere ematen diogu. Aipatu duzu, kasu honetan EAEko Unibertsitate Publikoa, EHU kasu honetan, normalizatua dagoela eta zorionez badauzkagula hainbat eta hainbat ikasketa euskaraz egitea, baina ez da kasua Nafarroan edo iparraldean, ez da? Beraz hor ere badauka UEUk ere berakulu lanak oraindik eta bere aldarrikapen hori Euskal Unibertsitatea sortzeko gogoa, grina eta pazientzia ere, ez da? Pazientzia ere, bai, hor gabiltza, ez da, Euskal Unibertsitate hori eta nazionala eta Euskal Herriko lurralde guztietara iristen, trabak ugariak dira, instituzionalak, burokratikoak, administratiboak, hiru administrazio barruti, gauza asko, baina poliki ere, bai Nafarroako Unibertsitatean eta Atxurrikoan, eta bagabiltza, eginez, elkarlanak, aliantzak, konplizitateak lortzen, eta lehen arrotzak izan zitezkeen diskurtso lenguaiak normalizatzen, eta ikusten ez garala ez lehia, ez garala arazo, baizik eta indargune bat, aukera bat izan gaitezkela, bai Nafarroako Unibertsitate Publikan Euskal Adar hori sendotzeko, elkarlanean gradu ondoko batzuk ataratzeko, eta Ipar Euskal Herrian, oraindik asko dago egitzeko, esfusialtasuna, ezin da euskeraz ikasketari burutu, badago lana. Badago lana, ez da? Eta elkarrekin, hori da? Elkarrekin, ehuntze, leloa, elkarlana, aliantzak, hitzarmenak, gure txikitasunetik, ikuste txikle lan hori garrantzitsua dela, eragile eta bultzatzaile norbait izan behar dela. Askok eskertzen dute. Noski. Eta azken urte hauetan, hildoetako bat edo hildo garrantzitsuenetako bat, ez bakarrez gauza pila bat egiten ditu UEUk, baina bai dago hor euskarazko online unibertsitatearen proiektua. Zergaitik da hain garrantzitsua euskarazko online proiektu bat eukitzea eta zergaitik gainera izan behar du horren traktore UEUk, ez da? Bai. Poliki-poliki Euskal Unibertsitate sortze hori ari da bilakatzen pizkat onlineko Euskal Unibertsitate, zareko Euskal Unibertsitate hori garaiak aldatzen doazelako, udako ikastaroak, urtean zeharrekoak, jardunaldiak, kongresuak demostratu dugu jardunaldi espezifikoak posible direla.
graduondokoak barkatu online ere euskaraz sustatu daitezkenak. 2019 urtean Euskal Herriko Unibertsitateko ikastegia txiki bihurtu zen goi mailako online institutua, UEUK sortua, goi, ikastegia txiki bezala, irakaskuntza masterra online eta euskeraz goi sortu zen ere bai, unibertsitate mailako ikasketak euskeraz ere. Orduan, graduondokoetara, masterretara iritsi gara, baina beste urrats bat eman nahi dugu graduetara iritsiz. Bai, 25 urtetik aurrerako ikasleak badaudelako, bai bizitza pertsonala eta konziliatzeko eta lanean promozionatzeko ez dutelako nahi bere ezagutzekin geratzea baizik eta hor badago merkatu bat momentu honetan euskeraz ezin daiteken gauzatu online. Eta gainera kanpora joaten direnak, ezta? Kanpora joaten direnak eta orduan beharrezko ikusten dugu. Zergatik gu, gure txikitasunetik, gure ezaugarriengatik, gure egiturarengatik, agian katalizadore eragile eta katalizadore lanak egiteko erakunde ero erramintza eraginkor bat izan gaitezkeelako, lideratzeko, traktore lanak egiteko, motorizateko eta gero ez dugu zergatik guk sortu behar bakarra, hori ezinezkoa delako, baina bai hori martxan abiatzeko lidergo hasierako batean lidergo bat izan gaitezke bai. Zeren tren hori harrapatzea garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, orain dela urte batzuk ezinezkoa zelako pentsatzea guzti hori martxan jartzeko irakasle euskaldunak trebatuak izango genituenik badugu. Kriston belaunaldi, graduatu, ikerlari, doktore, bilbide akademikoa egin dutenak euskeraz, euskal adituak ditugu, irakasleak ditugu, digitalizazioa daukagu, heldu da, geratzeko heldu da, eta online ere geratzeko heldu da, digitalizazioa daukagu, erramintzak ditugu, tresna informatikoak ditugu, eta metodologia daukagu, pedagogia daukagu. UEUK bere eredu pedagogiko propioa dauka. UEUK bere eredu pedagogiko propioa dauka, online irakaskuntza definitzeko, ulertzeko eta aurrera eramateko oso modu eredu pertsonala, pertsonak erdigunean jartzen dituena, ikasketa prozesu horretan laguntzen zaio ikasleari eta teknologiaren aurretik, online irakaskuntza horretan, pedagogia jartzen dugu, metodologia jartzen dugu orduan. Pedagogia daukagu, teknologia daukagu, irakasleak ditugu horretarako eta gizarte honek euskaraz eta online graduak ere egiteko eskubidea eta beharra ere badauka. Eta aurrera begira, ezta? Hau izango litzateke erronketako bat, baina zein erronka ditu momentu honetan eskuartean eta hortxe, ezta? Etorkizunera eta begira jarrita zaudetena. Bai, etorkizunera bideak online ikasketa graduetara iristea, go ikastegia txikitik ere hasi gara lehen esan bezala irakaskuntza masterra online eta euskaraz bultzatzen eta hasi gara ere aditu titulu bat humanitate digitalen inguruko bat ere sustatzen, goi indartu nahi dugu eta bertatik titulazio gehiago euskeraz eta online bideratu, ikerketak kezkatzen gaitu, erakartzen gaitu, interesatzen digu, euskarazko ikerketak, ikerlariak, gazteak auspotzea nahi ditugu, euskaraz ikertzearen garrantzia azpimarratzea eta eskertzea, Ikergazte Kongresua ere beste mugarri bat izan zen, datorren urtean 2023an 5. edizioa izango dana, euskal komunitate eta ikerlarientzat oso garrantzitsua izan dena, eta ikerketa ildoekin hasi nahi dugu. Ikertzen hasi nahi dugu, kongresuak antolatzeaz gain ikerketa lerroak definitzen hasiak gara, zerk eskatzen gaituen, gure proiektuan ze enkaje duten eta ze hildok behar duten ere ikerketa bezala bultzatuak izan. Eta gero, gizartea aldatzen ari da, demografikoki ere aldaketak datoz, adi egon behar gara ere horrei doitzeko,
azken finean unibertsitatea gizarteko premiei erantzuteko sortua, ero hori da bere helburuetako bat, ez gara unibertsitate, baina unibertsitate esparruan gabiltza, esan bezala, eta jarraituko dugu premia horrei adi, zaintza egiten, premia horrei saiatzen, gabezi horrek, gizartearen premia horrek asetzen, ezta? Beti ere, divulgaziotik eta produkziotik, aldizkari zientifikoak be oso garrantzitsua dira, tesiak, korpusak, ikuspegi horretatik. Aitortza ere behar bat erronketako bat da, ezta? Zeren guk esaten dut, horrereko parte naizelako, baina ueuk ere behar badu aitortza ere beharko luke, ezta? Bai, nik uste dut gure indarguneak gure egitura izan daiteken bezala, lantaldearen pertenentzia, atxikimendua, gure zarea eta oinarri sozialaren indar hori, horrek guztiok indargune diran bezala, eta traktore garela, eta bidaide garala, eta inprontari, eta indar hori, eta ilusio hori ez dugula galtzen, hori bai da, baina falta izaigula aitortza, falta izaigu babesa, falta izaigu baliabide ekonomiko gehiago, esan behar da hori, bai, nik uste do bai ez, azken finean nik uste do 50 urte hauetan, ueuk oso bide, sendo, koherente, profesional eta serioa egin duela eta jarraituko duela egiten, ditugun proiektuetan sinesten dugu, gure mugak ere onartzen ditugu eta badakigu bakarrik ezin dugula egin, baina beharko genuke aitortza instituzional hori, konfidantza hori, bultzakada hori, esatea, bai, zuek ere eragi izan zaitezke honetan, zuek bakarrik ez, baina az gaitezen zuekin batera hau eta hau egiten, ezta? Ze euskal gizarteak online, euskeraz. Hor badaude erronka batzuk, guk aldarrikatzen ditugunak, baina babesa behar dugu baliabidea, behar ditugu aitortza, konfidantza, eta bai, hori ezinbestekoa da. Eta, 50. urte horrenetan, azkeneko eta bukatzeko, ospakizunetan zabiltza, gauza pila bat egiten, ari zarete, garete, ez dakit nola esan. Garete. Eta pixka bat, nola bizitzen ari zarete, ez da? Urte hurren hau zein da, helburuak eta pixka bat. Efervescente, ez? Gare nekatuta intentsitateak ematen dizun, neke horrekin eta intentsitateak ematen dizun, oso positibo horrekin ere, hau da, intentsoari da esaten, baina emaitzak eta inputak eta oso positiboak. Ari gara motxila oso emozio positiboz betetzen eta hori oso polita da eta nekea askoz eramangarriago egiten dizu. Orduan, nola ari gara biziten? Intenso, neketzu gure urteko egitasmoari gehitzen zaion lan gehigarri bada, esposizio publiko bat suposatzen duena, aurkezpen prentza aurreko ekitaldi sare sozial elikatze bat eskatzen duena, gehi ekintzaz bete behar duzuna. Ez da, orduan, teknikok eta egikaritza ikuspentuatetik, topa virtual batekin hasi ginen urtarrilean, oraindik ere pandemiak ez zuelako beste modu bat ahalbidetzen, eta dugu danetik. Egia da, zentralitatean 50. udako ikastaroak ospatzen ditugu aurten, 50. udako edizio borobil badaukagu, Miarritzen larumatean aurkeztu genuena, irekita baldi batean, eta hor, elkarlan bidez, elkarrek 50 urte betetzen ditu, Elujarrek ere, jardunaldi formatuan oso egitarau berezi bat antolatzen gabiltza, irekiera ekitaldi instituzionalago bat irailean izango dugu, Bizkaian, Kafe Antzokian, irailaren 21ean, Jakin aldizkarirako Euskal Unibertsitatearen hausnarketaren inguruko monografiko bat prestatzen ari gara, azaroan eta gabonetarako prest egongo da. Durangoko azorkarako ere euren historia eta bilduma izan nahi duen ipuin bat ere lantzen ari gara hainbat eragilerekin elkarlanean eta gure zailetatik. UEU festak ditugu, pizkat bera hilena aipatu da dudan gaztetasun eta ikerkuntza, ikerlari gazteak eta ditugu, eta festak ditugu hiriburu guztietan, Eibarren ikastegi nagusia Eibarren dugulako, baina gero Donostian, Gasteizen, Bilbon, Iruñan eta Baionan. Barredromoa egin dugu Eibarren, korrika kultura baita, kilometro nazionala izan dugu, eta gauza asko. Orduan, akademikotik,
produkziotik eta festatik. Festara, bai, urteurren azken minean ospatu egin behar duzu, ospatzekoa da. Egin dugun guztia eta harro gaudelako, baina larun batean esaten egin duen bezala, aurrera begira amesten jarraitu nahi dugulako eta sentitzen dugulako gizarte honentzat helburu pilo bat ditugula oraindik betetzeke. Gero, proiektuaren erreferentzialtasuna, aitortza, kanpo harremanak, babesa, finantzak, hori ere beste esparru bat, eta gero hain ondo ezagutzen duzun, gure oinarri sozial hori mimatu, zaindu, bazkideak zaindu, proiektu honetan jarrai dezaten, harro sentitzeko beraiek ere, beraiek ere egiten dutela, bazkide kanpaina, eta helburu asko, Idoia. Bueno, hitz egiten jarraituko genuke ordu betez hemen eta ze gustora, baina bukatu beharrean gaude, zorionak euri, zorionak zuri baita ere, 25 urte idazkari nagusi bezala egiteagatik, eta plazer bat izan da. Laster arte. Eskerrik asko, Idoia. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!